Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa Sailburu Tontxu Campos jauna, Hezkuntza berriztatzeko zuzendari Juanjo Agirrezabala jauna, Eskola Hiztunbila 10. jardunaldi honetara bildu zareten irakasle, eskola arduradun eta hizkuntza normalkuntzaren alorreko teknikari guztiok, egun on diola guztioi. Eskerrik asko, bertara garaiz etorri izanagatik eta besterik gabe egun biko jardunaldi honi amaiera ematera goaz. Ez dago dudarik. Biharamunak bere efektuak egin dituela, ez dago bukatzerik eta beraz gabe halako giro gozoagoan hasteko aukera ere izango dugu. Eman dezagun beraz okerrak bere ordaineko mesedetxoa ere izan duela. Esan bezala, hortaz, 10. jardunaldia dugu aurtengoa. Badirudi, orain dela gutxi, hasi ginela ekitaldi honekin, uste ere ez nuen uste dagoeneko 10 betea genuenik, baina etorri da. Eta horrexegatik, bestegatik ez bada ere, aurtengo ekimen honek badu aparteko garrantzia eta oihartzuna. Ez da lehenengo aldia oro bat, Gasteizko Europa jauregi honetan biltzen garena, gogoan izango duzue, zuetariko hainbatek lehen ere inoiz hemen bildu izana. Besterik gabe eta gure sailburu jaunari eta zuzendari jaunari bertara etortzeagatik eskerrak emateaz bat, gaurko ekitaldi honi hasiera eta ez amaiera ematera goaz. Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa Sailburu Tontxu Campos jaunak du beraz hitza. Antolatzaile agurgarriok, hitzaldi emaile eta entzule prestuak egun on guztioi. Pozik eta atseginez nator gaur zuengana Eskola Hiztunbila 10. jardunaldi honetara sarrerako hitzak esatera. Ongi etorria eman nahi dizuet lehenik, Hezkuntza, Unibertsitate eta Ikerketa Sailaren izenean, Europak jauregi hontara etorri zareten guztioi. Ongi etorri ba, 380 ikastetxetatik etorri zareten hizkuntza normalkuntzako arduradun teknikariak. Eskolako eguneroko jarduna 2 egunez alboan utzi eta Ulibarriko gainontzeko kideekin batera jardunaldira etortzeko prestutasuna azaldu duzuen guztiok. Zuek zarete zuek programa honen oinarrizko eta funtsezko zutabea. 2 egunotan, mai honetatik, hizlari jardungo zaizkizuenean hitzak, ideiak eta proposamenak zuen interesekoak eta zuen lanerako probetxugarri izatea nahi dut, eta halaxe opa dizuet. Baina horrekin batera, nahiko nuke, zuen keskek, zalantzek, galderek, iradokizunek eta iritsiek ere beren tokitxoa izan dezaten jardunaldi honetan. Ongi etorri halaber, berritzegunetatik, hizkuntza normalkuntza programan eskolen aleginetan buru belarri laguntzen diardu zuen 19 teknikariok. Zuen laguntza ezinbestekoa izan du Ulibarri programak sortu zenetik, eta ezinbestekoa du dagoeneko neurri handi samarra hartu duen garai honetan ere. Ezinbestekoa da besteak beste, eskolaren eta sailaren arteko zubilana egiteko funtsezko bitartekoa zaituztegulako, eta programak aurrera egin dezan, batzuetan tiraka, bestetan bultzaka, zuek
hizkuntza normalkuntzarako arduradun teknikariekin batera, gurdi honek beharrezko duen erregaia zaretelako. Hasierako hitz hauetan, ezin ditut ahaztu utzi ez Hezkuntza Unibertsitate eta Ikerketa Saileko Euskara Zerbitzuko teknikari lankideak ez eta prestakuntza saio honetan antolaketan ardura izan duten aholku elkarteak ere, eta propio eta banan aipatu nahiko nituzke elkarteok. Udako Euskal Unibertsitatea, ikastolen elkartea, soziolinguistika klasterra eta Elujar Fundazioa. Izan ere, zuen parte hartzerik gabe, ezinezkoa balitzateke jardunaldi hau gauzatzea. Ongi etorri beraz guztioi, Hezkuntza Unibertsitate eta Ikerketa Sailaren izenean eta sailburu honen partetik, eskerrik asko gaur hemen izateagatik ez ezik, ikasturte osoan zehar bakoitzak bere tokitik, dagokion arduran eta bere ahalaren arabera egiten duzuen aleginengatik. Bihotzez, estimatzen dut zuen prestutasuna, lana eta euskal zaletasun zabala. Ulibarriren txalupak, gure ontziak, guztiok hartzen gaituen traineru honek, aurrerantzean ere, aurrera egingo badu, beharrezkoa izango du, gutako guztiok eta bakoitzak, bere arrauna uretan ondo finkatu eta indar guztia eragitea. Jardunaldiak laguntza eskaini nahi duzue guztioi zeregin honetan. Mikel Zalbide jaunak esan duen moduan, Ulibarrik 10 urte bete ditu aurten. Dagoeneko ez da horren umea. Koskortzen ari zaigu. 10. zenbaki borobila da aproposa ospakizunetarako. Gure ospakizuna lanean segitzea izango da. Ondo ari garelakoan. Egiten duguna garrantzia handikoa delakoan. Eta gure eskolak eta gure gizarteak egiten dugun lan horren premia duelakoan. Programa 1997 ikasturtean jaio zen. Orduan, 23 ikastetxe pilotu abiatu ziren Ulibarri programan. Gaur egun, 390 zarete hizkuntza normalkuntzaren uretan murgilduta sabiltzatenok. Bada aldea, badenez, 10 urteotan programak izan duen gorakada. Baina kantitatean ez ezik, ezaugarrietan ere izan du bai bilakaera eta garaibidea izan duenez. Tarteka, kanpotik, bisitariak etorri ohi zaizkigu beste nazio batzuetatik galdezka, zer da Ulibarri? Zertan diharduzue? Zer egiten duzue zuek eskolan hizkuntza normalkuntzaren alorrean? Eta egia ezan, ez zaigu bat ere erraza izaten erantzun egokia ematea. Batetik, programak 10 urteotan lortu duen zabaltasunagatik eta gaur egun bere baitan duen aniztasuna eta konplexutasunagatik. Eta bestetik, aberastazun hori guzti hori behetik gora sortua delako. Ez delako inork goitik bera aurreikustia, zehaztua eta sortua izan. Eta hortaz, erantzunak ere oso anitza, eta orain esaten duen moduan, poliedrikoa beharko lukelako izan. Zer da Ulibarri ba? Zer da Euskal Autonomia Erkidegoko hizkuntza normalkuntza plana? Ulibarri nolegaren seme-alaba da nolabait esateko, haren baitatik sortua orain 10 urte. Baina horra paradoxa edo bitxikeria. Gaur egun, Ulibarri da bere esparruan nolegaren tresnen zabalkundeaz eta erabileraz arduratzen dena.
Euskararen normalizazio legearen garapena gauzatzeko 1988an sortutako programa da Nolega. Lege horren arabera zeregin garrantzizko bat bete behar du eskolak. Ikasle guztiek behar bezala ezagutu behar dituzte, bai ahoz, bai idatziz, bi hizkuntza ofizialak, euskara eta gaztelera. Derrigorrezko ikasketak bukatzen dituztenerako. Horra hor egin beharrekoa, hizkuntza ofizialei dagokienez. Hori besterik ez, baina hori guztia. Horixe du ardura eskolak, eta horixe kezka ardura hori bere egiten duen guztiek. Horien artean gu guztiok. Helburua ez da erraza. Ez dugu erraza euskarari dagokionez. Eskolak berak bakarrik bere ahal eta sinekin nekez beteko du 100% legez agindu zaiona. Zailtasun hori kontutan hartuta, eskolari laguntzeko tresna moduan sortu zen Nolega. Ikasleak euskararen ezagupen hori lortzeko beharrezkoa duen motivazioan eta erabileran eragiteko. Urteen joanean, gero eta gehiago izan dira eskolari eskaini zaizkion tresnak. Baina hasiera batean, baliabide horiek denek ikaslea bakarrik zuten jomugan. Ikuspegi hori zabaltzeko helburuarekin sortu zen, orain 10 urte, Ulibarri. Hizkuntzaren gaitasunean, erabileran eta motivazioan aurrera egitea du helburu proiektu honek. Batez ere, erabileran zentratzen da. Horretarako, ikastetxea bere osotasunean hartzen da kontuan. Ikaslea ez ezik, ikastetxeko gainontzeko osagaiak ere aintzat hartuz. Haietan guztietan eragiteko helburuarekin. Ikasleak, irakasleak, gurasoak, pertsonal ez irakaslea, ikastetxeak inguruko erakunde, elkarte talde, bezero eta abar guztiekin dituen harreman formal eta informalak, dokumentazioa eta abar. Ikasgela barruan, hizkuntza irakastea ondo landu beharreko arloa da, zalantzarik gabe. Horretarako, ahalegin bereziak egin beharko ditugu datozen urteotan, baina garbi dago hori ez dela nahikoa. Gelako lan horrek inguru zabal eta aberats baten laguntza eta babesa behar du, bai gizartean eta baita eskolaren baitan ere. Eskola komunitate oso horren hizkuntza normalizazioan dihardu Ulibarri programak. Normalizazio honi begira, euskararen erabilera areagotzea eta horretarako beharrezkoa den giroa sortzen laguntzea beharko genioke eta esaten diogu labur esanda, Ulibarri zer den galdetzen digunari. Konbentzimendu batekin, gainera, oso gutxi izango direla mundu osoan baldin badago alor honetan tamaina bereko ahalegina egiten ari den herririk. Zorionez, oso plan mardula dugu ikastetxeetako Ulibarri programa. Tokian tokiko eskolaren premiei erantzuteko sortua eta tokian tokiko ikastetxearen baliabideen arabera egituratua. Eta jakina, ikastetxe osoari dagokiona bere osotasunean. Ikastetxeak berak dira, beraz, programaren motorea eta zutabea. Nolanahi ere den, plangintza horrek bide bat du, non hainbat urrats denek eman beharrekoak diren. Ikastetxeak lehenik, dakizutenez, programan sartzeko erabakia hartzen du. Ondoren, diagnostikoa egiten du. Ikastetxean,
hizkuntzen erabilera nolakoa den aztertzen du. Nork, norekin, noiz, nola, zenbat, zer erabiltzen duen. Neur kareletik tresna informatizatuaren laguntzaz. Plana egiteaz, arduratuko den hizkuntza normalkuntza arduradun teknikoa izendatzen da, eta harekin batera, plana horren ardura izango duen batzordea osatzen da. Eta ardura horretarako zenbaterainoko dedikazio izango duten erabakitzen. Hizkuntza normalkuntzako proiektua diseinatzen du. 4 urtetik behin proiektua aztertzen da, bere horretan usteko edo behar dituen aldaketak egiteko. Ikasturtez ikasturte, proiektu horren araberako plana finkatzen da. Ulibarri programaren bidez, gainontzekoekin koordinatu, prestakuntza jaso eta informazio jaso eta trukatu egiten da. Ikastetxeko programa kudeatzen da eta ikasturteko ekimenak ebaluatzen. Proiektuaren etengabeko jarraipena eta egokitzapena egiten da, eta proiektu hori ikastetxearen bizitzan erabat txertatzeko ahalegina egiten da. Eta jarduten dut ikusten hainbeste jende hor zutik, eta nahastani hitz egiten egon, nik uste dut merezi duela hurbiltzea eta jarleko bat hartzea. Nahasta lehenengo lerroan izan, hor ere tarte batzuk, txoko batzuk egon badaude. Hori guztia egiten du ikastetxeak, egiten duzue ikastetxetan Ulibarri programa barruan. Beste guztion ardura da, berauen proiektuak tinko mantentzea eta ahal dugun laguntza guztia eskaintzea. Izan ere, normalkuntza ez da ikastetxe hauen kontua soilik. Are gutxiago, hizkuntza normalkuntzako arduradun teknikoena bakarrik. Gizarte osoari dagokion erronka da. Hezkuntza sistemari ere bai jakina, bete-betean gainera. Baina, berriro diot, gizarte osoari. Hemen gauden guztiok gara horretan parte eta erantzule. Agintariok, hezkuntza sisteman ardurak ditugunok, teknikariok, zuzendariok, arloak anitzak dira, eta guztietan hartu behar dugu kontuan normalkuntzaren beharra. Eta hezkuntza unibertsitate eta ikerketa sailaren alegina dezakegun neurrian, alegia bere apalean handia da. Baliabide asko ari da programa honetan jartzen. Benetan uste baitu gure egoerak baliabide horien guztien beharra duela. Ikastetxe publikoek, sailaren laguntzaz, arduradun bana izendatzen dute hizkuntza normalkuntzako proiektua aurrera eramateko. Astero, 3, 6, 9 orduko dedikazioa duen irakasle bat jartzen dute gai honetarako. Ikastetxe pribatuen kasuan, dedikazio horretan irakasle bat jartzeko diru laguntza jasotzen dute sailetik. Ulibarri programarako aholkularitza teknikoa berritzeguneko teknikarien bidez jasotzen dute ikastetxeek edota euskaraz biziko koordinatzaileen bidez. Prestakuntza ere etengabe ari da jasotzen gai honetan ari diren teknikari guztiak. Gaur biharkoa lekuko. Horretarako, sailak kanpoko erakundeen laguntza eskuratu du. Udako Euskal Unibertsitatea, ikastolen elkartea, soziolinguistika klasterra, gaia oso da saila eta horrelako programak eskatzen duen antolamendua ere aparta da dudarik gabe.
hitz batzuk programaren egoerari buruz. Programak izugarrizko ilusioa piztu egin zuen 1986an. Arnaz berria ekarri zuen euskarazko irakaskuntzan. Geroztik, jende prestua eta prestatua bildu da teknikari lan hauetan. Lorpenak ere hainbat dira dagoeneko. Materialak, bilguneak, irakasleen egatik gorako aleginak, ikastetxeetako hausnarketak, ahoskotasunaren gaia plazaratzea, ikastetxeen barne bizitzan benetako aurrera pauzoa izaten ari da Ulibarri. Baina, eta beti eta beste edozertan bezala badira bainak. Nekea zumatzen da. Bakardadea batzutan, agian moteltasuna hezkuntza sistema osoaren aldetik. Ulibarrik kutsatu egin beharko lituzke tekniko eta politiko guztiak benetan eraginkorra izateko. Nere animoak eta babesa agertu nahi dut, beraz, gaiaren garrantzia benetakoa dela uste baitut. Atzerriko erreferentziak oso eskertzekoak dira, baina hori ez da aski. Gai zaila da berez. Ez dugu zuzenean nondik ikasi. Guk egin behar dugu bidea. Programa berritzailea da erabat. Programa honetan informazio eta komunikazio teknologiak erabat txertatuak ageri zaizkigu. Baliagarria den eginkizun hontan. 3ubikoitza.ulibarri.info izugarrizko datu basea bilgune eta kudeaketako leku bihurtzen ari da. Tresna berriak ere prestatzen ari gara eta laizter aplikazio berrietan gauzatuko ditugu. Programa bera ere eredu da antolakuntza aldetik, mardula eta indartsua. Dekretua ere badugu gaur egun programari egitura eta egonkortasun eta aurrera begirako segurtasun handia ematen diona. Gabeziak ere baditugu noski. Etengabe hobetu nahi horretan programan daudenok ebaluazio saioa ere pasazuten orain 2 urte. 2007an pasa beharko dute bigarren ebaluazioa. Ohitura falta handia dago honetarako eta kakotzartean kaltetuek ez zuten gogo honez hartu emaitza. Gai honek neurri bateko egonezina sortzen du. Iazko esfortzua eskertu eta azpimarratu behar da. Ikastetxeek Ulibarrin sartzeaz bat proiektuak sortu eta adostasunak bildu behar izan dituzte. Hurrengo urtetan, urteko plangintza zehatzetan oinarrituz, egiten dute aurrera, oinarrizko proiektua gida dutelarik. Hala ere, hasierako hausnarketa horietara itzuli eta egungo egoerara egokitzen den proiektua berrikustea komeni da noizean behin. Horrela agintzen digu gainera 323/2003 dekretuak. Ikasturte honetan, ikastetxe gehienek, sartu berriak izan ezik, berrikuspen lan hau egin dute injustu. Lan nekeza eta astuna izan arren, guztiek burutu dute. Bukatzen hasteko, 2 egunetako jardunaldi honen programaren aipamen labur bat egin nahiko nizueke. Kanpokoen hitzaldiak teorikoegiak izan gabe, edo, eguneroko jardunari begira antolatuak izan dira. Nik uste dut, tresna baliagarriak izango dituzuela. Halaxe espero dut behintzat. Horrekin batera, hainbat ikastetxeek aurrera daramaten esperientziek bertatik bertara ezagutzeko aukera izango duzue.
Azkenik, Bernat Joan Imariren liburuaren aurkezpena izango da. Joan Imari, orain dela 2 urte izan zenuten, oraindik ni sailburu ez nintzen eta zuen artean. Orduan, azaldu zuen, bihar aurkeztuko zaizuen liburu horrek dakarren esperientzia. Gaur, ezin izan da etorri, baina haren ordez, esperientzia honetan parte hartu zuen instituto bateko irakasle bat etorri da liburuaren aurkezpena egitera. Ezin dut sarrera hitzaldi hau bukatu, aurtengo jardunaldia prestatzen, era batera edo bestera, parte hartu duten guztiak gogora ekarri gabe. Mikeli horregatik gertatu zaio, hasieran gertatu zaiona. Hainbeste lan egin ondoren, pentsatu du, ez zeukaina besterik, eta testigua pasatuta, sailburuari eta geho, izlari eta zeuei, lana egina zeukala. Txalogarria da benetan eta eskertzekoa jardunaldiaren antolamenduan batzuek eta besteek agertu duzuen prestutasuna. Amaitzera noakizue honen bestez. Gaur biharko saioak probetxugarri eta aberasgarri gerta dakizkizuela. Horixe benetan opa dizuet bihotzez. Eta jakizue, nola nahi ere, hezkuntza, unibertsitate eta ikerketa sail honek oso kontuan hartuko dituela zuen iradokizunak. Eta aldugun neurrian praktikara eramaten ahaleginduko garela ere bai. Eskerrik asko, gaur eta bihar gogoz entzun hemen esango direnak. Eta etzitik aurrera, hezkuntza sistemak eta normalkuntzak dituen erronka berriei indar berrituz ekin. Mila esker eta hasiera ematen diot 10. jardunaldi honin eskola hiztun bila.